Gabon guraso eta udaleku zaleok, hemen gara berriro Arantzatik zuzenean, zuei gure egonaldien berri emateko prest. Gaur gazteak berriro ere kamarak hartu eta herri osoan zehar ibili dira bideoklipak grabetan. Jada montatzen hasiak gara eta biharko prest izango ditugu. Ikusi nahi duzuen nola egiten duten lana? Hona hemen irudiak. Hain ligonia, pauak egoela, eta atzo gabien dira guzara. Gaur, bizita bat izan dugu, egonaldietan. Bananaman, Zesen eta emakume beltza, bereak eta bi egiten ari dira egonaldi hauetan. Hezitzaile guztion izenean, eskatu nahi diegu, egun Euskal Herrian bizi dugun egoera berrira batzeko, mesedez. Jada momentua dela. Hon hemen irudi batzuk. Konexio berezi bat egingo dugu herriko plazarekin. Bertan, momentu honetan, jolasten ari dira gure gazteak. Bai, entzuten didazu, Mikele? Mikele, entzuten didazu berriro? Bai, kondo bai, hemenago! Ikusten dut herri harresiaren estenografizazioa egiten ari zaretela? Hala da? Bai, hori da. Goizean kortoekin bukatu dugu, eta gaur arratsaldean, itzalpean, jolas bat egitea pentsatu dugu. Hemenako gazteak, jotasun! Lanean! Bueno, gazteak eta, bueno, gazteak ez direnak ere. Oso ondo, eta zertan data jolasak? Bueno, kanpoan gazte batzuk biltzen dira, eta besteek indarra eginez, ateratzen saiatu behar dira. Indar asko dute hau, umeak eta hemen dabiz, lan eta lan. Herri harresiaren estenografia beraz. Hori da, Arantzaresiz deitzen dugu. Oso ondo, mi esker, mi esker. Agurtu. Eta gaur ere amaitu dugu. Bagoaz orain kortoak amaitzera eta ostean ohera. Gero eta nekatu gaude asteak aurrera eginala. Beraz, bihar notizia gehiago. Agur familia, Gabon udaleku zaleo. Bihar arte.